Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Eusko Ikaskuntzaren saio berri honetara. Gaurkoan aurkezpenari tarte txikiagoa eskaini nahi diogu, segituan gure gonbidatuekin hitz egiten hasi nahi dugulako. Jon Etxabe batetik izango dugu gure artean, eta bestetik Nekane San Miguel. Eta gaurko gaia, interesgarria benetan, justiziaren euskalduntze prozesua. Hizkuntz eskubideen behatokiak behin, 2005 urtean txostena bat aurkeztu zuen, eta txosten horren lehendabiziko esaldia honakoa zen. Euskara erabili nahi izatea garestia da, hizkuntza eskubideak urratzea aldiz merkea. Horren inguruan hitz egin nahi dugu. Esan bezala, justizia eta euskara lotuz eskubideen arrora jo nahi dugu. Errudunak zeintzuk diren jakin nahi dugu, izan ere berez justiziaren egoera kaskarra da, behintzat euskarren eremuan, beste eremutan ere batek esango du, asko hobea ez dela, baina tira, hori ez da gaurko gaia. Esan bezala, justizia eta euskara. Forkiren ahotsa entzungo dugu jarraian, astero bezala gaiaren sarrera eginez. Euskararen normalizazioa gizarte arlo askotan urrats sendoak ematen ari den bitartean, justizia administrazioarekiko hartu emanen egoera kezkatzekoa da. Justizia administrazioan eman diren azken hilabeteetako gogorabehera linguistikori larrienetako batzuk Euskal Herrian gertatu dira. Epaile eta epaituen arteko enfrentamenduak, abokatuen planteak, isunak, zigorrak, euskaldungoak euskarazko justiziagintza lortzeko bidea luzea ez ezik malkartsua eta korapilatsua suertatzen ari da. Legeek koofizialtasuna aspaldi ezarria badute ere. Eta esan bezala, gure artean gaurkoan bi gonbidatu batetik eskuinetik hasiko naiz, Jon Etxabe, abokatua, nazioarteko eta Europar zuzenbide arazoetan aditua. Uzoiko lehendakaria ere bada, eta Eusko Ikaskuntzaren zuzenbide saileko arduraduna. Arratsaldeon, Jon, eskerrik asko etortzeagatik. Arratsaldeon. Eta bere ondoan, Nekane San Miguel, Bizkaiko entzutegi probintzialeko magistratua. Arratsaldeon. Kargu txikiagoa zure kasuan, baina tira. Zuk esandakoa motxagoa, bai, baina txikiagoa, ez? Zida, ez da gauza bera. Ez da gauza bera. Bueno, bioi eskerrak eman etortzeagatik, eta hasi berko gineteke berbada gai korapilotsu hau kokatzen nola baita, ezta? Bai, 25 urte pasa dira demokrazian bizi garenetik, eta justizia administrazio bat daukagu estatu osoarentzat, eta noski gauzak gure ustez ez dira joan euskaldunentzat gauzak ustez joan barko luketen bezala, ezta. Eta gaur egoera nahiko larria ikusten dugu epaitegietan euskararen aldetik ikusten badugu behintzat, hori nahi nuke esan, eta mendik aurrera saiatuko gara pizkat gehiago zehazten. Bueno, egia da politikoki deszentralizaziorik ez dela eman, beste bi aginteak neurri baten, beste bi aginteak izan dutenaren kontra, askoz ere zentralizatuago dago, eta hizkuntz eskubideen aldetik baita egoera ez da erresa, eta bueno, dana dela ez zait iruditzen, badakit askorentzat eskandalugarria irudituko zaiela, baina ez zait iruditzen euskararen egoeran beste hainbat arlotan baino askoz ere okerrago gaudenik, eta pixka bat zehaztera noa, ez? Egia da legeak neurri baten ez duela ahalbideratzen euskararen presentzia. Egia da epaile askoren jarrerak ere oztopo izan daitezkela, hau euskararen erabilera garatzeko, baina nik hemen azpimarratuko nuke hiritarren eta profesionalen jarrerak ere ez dutela horretan laguntzen, eta horretan agian ez da hainbeste legea, baizik eta esfortzu bat eta dudarik gabe nolabaiteko sakrifizio bat egiteko gogoeza. Euskara epaitegietan oso gutxi erabiltzen da, eta oso gutxi erabiltzen da epaileak euskaraz jakin edo ez jakin. Eta abogaduek azken baten hiritarren
eskakizunak bideratzen dituzten profesionalak dira, eta profesional horien esku ere balegoke hainbat demanda euskeraz jartzea, hainbat idazki euskeraz sartzea, legearen arabera euskeraz zein erderaz idatzitakoa eta aurkeztutakoak efekto bera eduki behar duelako. Arrazoiak zeintzuk diren, agian Joni utziko diot, pixka bat esplikatu dezan, zergatik abogaduek horretan denok egiten dugu, ojo, ni epaileok ere hor gaude, eta badakit egoera zein dan, eta jendeak bikaina badaki ze jarrera dagoen gure artean, behin baino olen esan dut, eta behin baino horietan aipatu izana da gainera, baina berriz diot, euskera zailegatzen diren gauzak oso gutxi dira. Bueno, nik beti pentsatu izan dut, eta pentsatzen dut, puntu batzuetan arrazoia emanik Joni ez guztian. Nik uste dut, erruduna ahalduna dala. Errua beste batzuk baldin badute, zuk ezin duzu, besteak dute errua eta besteak ahaldute. Guk geure erru puntua onartzen dugun neurrian, geure ahalmen puntua hartuko dugu gauzak aldatzeko. Eta orduan, egia da, auzitegi konstituzionalak duela hori esango dizuet data, zeren ni Bizkaiko entzutegiko partaide naizen aldetik eta beste bi lankidekin planteatu genuen aginte judizialaren lege organikoko 231. artikulua konstituzioaren kontrakoa izan zitekeela, ez zuelako ahalbideratzen estatu guztiko hiritarren berdintasuna. 2005ko apirilaren 19an auzitegi konstituzionalak ez zigun arrazoia eman, baina naiz eta arrazoia ez eman, nik uste dut komenigarria litzatekela neurri baten ze zutabe ziren gure auto horren planteatzeko ze zutabe ziren edo zeintzu ziren gure arrazonamentuak. Zergatik diot hau? Neurri baten legeak ere ahalbideratzen duela, naiz eta murritza izan, ahalbideratzen duela euskaraz lan egitea, zikera hasiera baten. Orduan, epaileok euskaraz ez dakigu, edo ez dakite, bale. Baina berriz diot, zergatik ez dira demandak euskaraz aurkezten? Itzultzailea beharko litzatekela? Dudarik ez. Horrek prozesua geldotu egingo zuela, pixka bat geldiago joan beharra? Segurutik bai. Baina 200, 300, 500 demanda aurkeztuko balira urtean horrek erantzun bat eskatu beharko luke. Arazoa da, momentu honetan, euskara hutsaren urrena dela arazo ez delako, eta arazo moduan planteatu da bakarrik epaiketa berezi batzuetan. Hau da, abogadu askok eta hiritar askok esaten dute, zertarako aurkeztuko dut nire eskakizuna, nire demanda edo nire deklarazio euskeraz, epailea agian kontra jarriko zaidalako, horrek luzatu egingo duelako prozesua, eta orduan zeinek aurkezten du, ezer galtzeko ez duela ikusten duenak. Noiz egin dira euskeraz egin bideak, gehienetan penal arloetan, eta gehienetan insumiso eta kale borrokan inputatutako gazteen artean. Eta horrek ere, gure zorritxarrerako, halako kutsu zalantzagarri bat eman dio euskararen erabilerari, eta ez dugu besteon artean inolako esfortzorik egin hori aldatzeko. Eta hori nola aldatzen da? Separazio demanda bat euskaraz aurkeztuz, edo maiztertza eztabaida baten demanda euskaraz aurkeztuz, edo trafiko istripu bateatik izandako eginbideak euskaraz eskatuz, eta abar. Orduan, noiz aurkituko litzake sistema bera benetan beste esfortzu bat egiteko momentuan? Eskakizunak gailendu egiten duenean. Ze baliabideak badaude euskeraz. Begira, Euskal Herriko edo Jaurlaritzako justizia sailak 1989an bere gain hartu zituen baliabide materialak. Baliabide material horietan egin zuen esfortzo handia, bai diruz eta bai personen aldetik, sistema informatiko berezi bat eta erabilgarri bat implantatzeko. Hain da, aintzindaria, estatu guztikoek kopiatu diotela eta gainera eskatu egin dutela. Bien, 1986an, justo hilonetan 11 urte pasadira, hasi ginen talde zabal bat, eta partaide askokin, modelo guzti horiek euskeratzen.
eta eundaka modelo euskeratuta daude. Eta justizia departamentoak badu web horri bat, nun modelu horiek jendeak erabili ahal izateko dauden. Hortik aparte, abogaduen kolegioek eta kontseiluak neurri baten, modeloak bai demandatarako, bai penalarrorakoak ere itzuli zituen duela urte asko. Funtzionarioen artean, zorionerako ere, Eusko Jaurlaritza azken zenari daia, zera bat, akordio bat, edo hitzarmen bat, nun esperientzia piloto ez gain, ze horiek ere badira, euskera funtzionaren artean eta publikoari begira garatzeko. Epailen artean badago dudarik gabe horrelako zama bat edo horrelako gogoez bat, baina funtzionarioen artean ere bai. Eta hori zeren isla da, hori zoritxarrez, eta hori da niretzat kezkagarriena, orokorrean gizartean dagoen euskerarekiko jarreraren erakusle edo erakusteko modu bat besterik, eta horrek kezkatzen dauni. Ez da hainbeste kezkatzen itzulpenak, dudarik gabe, baina azken baten itzulpenaren asuntoan ere badago hor punto politiko bat. Epaile hauek ez badira gureak, askotan esaten dana, arrozkeria hori edo arroztasun hori nabariago gelditzen da, batez ere beste guztiok euskera erabiliko bagenu. Ez dugu erabiltzen. Nik onartzen dut askotan beldurra dagola epailea kontra jartzekoa, baina hasierara noa, hasi naizen argudiora. Errua ez da bakarrik epaileena. Ahalmena ere gurea da. Euskaldunona ere bada ahalmena. Eta ez bagara ezi hoiek hausten azten baten infernuzko, ero diabruzko zirkulo bat bihurtzen da hau, eta ezin aterea zibiliko gara, behin eta berriz kanpokoari, behin eta berriz legediari leporatzen honen errua. Eta errua badu, baina ez osoa. Mito batekin amaitzea da, ez da, barkatu? Mito batekin amaitzea da, esatea epaia ez dela errudun bakarra. Horixe da, hainbat eta hainbat pertsonak pentsatzen duena, behintzat. Bueno, nik zehaztu beharko nuke pizkat nekanek adirazitakoa. Pentsatzen dut hala ere, gure egoera legala ez dala zuzena euskera garatzeko epaitegietan. Eta esango izut. Nekanek esaten du, bai, egia da, erabili dugu abokatuok eta gizarteak orokorrean zuzenbide penalean eta insumizioa, penalean eta behar bada egoera politiko batzuk aprobetxatzeko, eta nik ez dute hori ukatuko ez da. Baina, bapatekotasuna zuzenbide penalean ematen da. Esan nahi dut, hor gogorra egiten da, itzultzailekin ibili beharra, epaileak zeulartzen duen. Itzultzailea badu hor bere lan bat eta bere interpretazio bat eta Bueno, hori oso garrantzitsua da, ez da? Barkatu moztutzea, baina baita ere ez nahi dut joan pixkat. Baina gauza galderatxo bat egingo izut. Arrazoi duzu puntu horretan. Baina, porcentajetan jarrita, zenbat dira euskeraz egingo litzateken eginbide hoiek penalian, epailea euskalduna balitz, zenbat dira, eta horrek ze suposatzen du penalean, zibilean, sozialean, administratiboan, eta abarren egiten diren hainbat eta hainbat eginbideen artean. Ze beste gauza bat esango izut, egia da bertakotasuna, egia da hori eskubide bat dala, eta gainera guk planteatu genuenien konstituzio kuestioa, inkonstituzionalidadea azpimarratuz hortik gindoa zen, eta nahi baldin bada, gero garatuko dut beste oinarri batzuk gure planteamentu horretan. Baina, ados nago horrekin, baina azken baten ezin dugu ahaztu, hiritarra abogaduarengana joaten danean erderaz egiten baldin badu ere, abogadua dala hiritar horren bitartekari eta itzultzaile. Ze abogaduak paperean itzuli egiten du hiritar horrek esan diona. Eta itzultzen du erdera jakin batera. Zergatik ez du abogaduak hiritar horrek esaten diona ere, euskaraz ere itzultzen paperera?
epaileak kontra daudelako, neurri baten bai. Baina askotan aitzakia da. Euskara egunero gure lanean erabiltzen ez badugu, askoz ere nekagarriago egiten da erabiltzea. Eta askoz ere erosoagoa da berriz ere erderaz egitea. Eta danontzat, eta ni barne sartzen naiz. Nik sententzia batzuk euskaraz egiten ditut. Gehienak erderaz, zergatik egiten ditut gehienak erderaz? Arrazoi simple bategatik. Ni sala baten nago, 3 gara partaideak, eta 3 horietatik bat bestea euskalduna da, 2. erdelduna da. Orduan, nik euskaraz egiteko aukera ditudan sententziak bakarrik dira, faltako auzietan apelazioak ni bakarrik nagoelako. Eta nik hor ikusten dudanean. Partaidetariko bat, euskalduna dela, euskaraz egin izan dut, naiz eta abogadua euskalduna izan, eta dena erderaz aurkeztu. Bueno, ez dut arrazoirik enduko, eta aipatu nahi nuen bigarren partea. Bada zuzenbide penala, baina ondoren baditugu beste zuzenbide batzuk. Hau da, zuzenbide zibila, aipatu duzuna, familia, maizterrak, errentak, eta diru eskaera, zuzenbide kontentzioso administratiboa, borrokan administrazio eta pribatuen artean, zeinak bere ezaugarri nagusia dute, esan ezagun, demandak idatziak izaten direla, eta horrek esan nahi du, demanda euskaraz sartzen baduzu, horrek dakarren atzerapena izugarria dela. Guk ez gara, guk nahi dugulako erderazari, baizik eta ari gara, erderaz gure bezeroak justizia lehen baien jaso dezan. Ze ez baitira nola nahiko arazoak epaiketetan jorratzen eta saiesten direnak. Hor interes handia daude, batek pentzioa lehen baien jaso nahi dula, beste batek dirua lehen baien ordaindu diezaiotela, eta bar, presaskoa dira. Eta erderazko justizia nahiko makala, zan nahi dut, denboraldetik baldin bada, zer esanik ez euskeraz egiten baduzu. Biderkatu, irukoiztu egiten dira denborak eta bar. Horan guk, zoritzarre zuk aipatu zuzek gaietan erabiltzen den euskera, penalean eta politikoa eta bar. Esango izut, guk zuzenbide zibilan, administratiboan eta bar, euskera erabili dezakegu, badakizu zertarako defentsarako. Ikusten dugunean arrazoi bidea nahiko kaskarra dela. Gure mehatxu handiena beste partaidari esate da. Kontu zibili zaitez, zenik kiebra hau euskeraz defendatzen badut, zureak egin du. Orduan beste partaidea azten da erabat larritzen, eta ikusten du urtebetean pentsatzen zuena epai hori amaitzea, ni euskeraz azten banaiz, akabo. Berak ez daki eta nik ere, ez dut jakingon zenbat urte pasako diren, euskerazko ebazpen bat jaso arte. Esan dut ebazpena, lehen instantzia da, baina gero apelazioa dago, eta bar. Urteak eta urteak eraman dezake epaiketa batek euskeraz egiten bazu, kaso horietan. Kriston injustiziak sortuz, bai bateari, behar bada besteari ez. Horan esan nahi dut, euskararen erabilpena epaitegietan du karga oso negatiboa. Zuk aipatu zuna nekane, erabiltzen badugu penalean, zerbait nahi dute lortu atzerapena edo nahaztu gauzak eta bar. Zibilian edo kontentiosoan eta merkantilean erabiltzen badugu, hau izango da, izan daiteke, izugarrizko izorramena norbaitentzat. Arriskutsuena da, abokatu euskaldun bat topatzea defendatzari horrek, zeinak ez dauka arrazi askorik hori defendatzeko. Esan nahi dut, gure egoera oso kezkagarria da. Eta horrela, ezin dugu lan egin, nik uste dut. Benetan esan duzunak asko kezkatzen hau, baina asko kezkatzen hau argudioagatik. Azken baten, epaile askoren artean, badago, zuk orain aipatu duzun impresioa, hau da, euskara etzaigula inporta, eta
interes batzuen arabera erabiltzen dugula. Hau da, atzeratzea nahi dugunean, izorratzea nahi dugunean, erabiltzen dugula. Eta orain esan didazunakin, benetan utzi nauzu oso kezkatuta hori hala baldin bada. Auzitegi konstituzionalak, 1986an eman zuen sententzian, esaten zuen, sententzia hori eman zuen Euskara normalizazioaren legearen kontra ezarretako helegitea, 1982koa da, eta 1986an eman zuen sententzia. Eta hor, nezat punto, interesgarri bat badu, eta askotan erabili duguna, eta da, Euskara eta erdera justizia administrazioan, beste administrazioetan bezala, ofizialkideak dira. Eta auzitegi konstituzionalak esaten zuen. Ofizialkidetasunak suposatzen du, euskaldun hiritarrak, eskubidea duela, erantzuna, erdaldunak bezain beste, moduan, denporan, eta bar jasotzekoarena. Argudio hori erabiliz, guk planteatu genuen, eta naiz eta rollo pixka bat izan, Jonek esan duenaren arira dator, edo arira eraman nahi dut. Guk konstituzionalaren aurrean kuestioa planteatu genuenian, 2004an edo bostian ez dukoan, ez dugu planteatu, lehen esan dut konstituzionalaren data, baina gurea autoa hemen daukat, baina ez dakit data, bai, 2004ko urriaren batean, hemen, orduen planteatu genuen. Orduen gure argudioa zein zan. Gure argudioa zan. Euskara eta erdera ofizialkideak dira. Bien. Euskaldunak, Espainiako estaduan, espainola garenez, eta 14. artikuluak berdintasuna planteatzen duenez, berdintasuna lortuko da erantzun berbera jasotzen baldin badugu, eta ezin da inundik inora konparatu ofiziala ez da hizkuntza bat, hau da, frantsesa, suahili edo danadakoa erabiltzeko eskubidea duen pertsonak giza eskubideen hitzarmenaren arabera, itzultzaileekin, eta konstituzioaren arabera, Espainiako konstituzioaren arabera, espainol garenontzat, gustatu ez gustatu, hori beste eztabaida bat litzateke. Orduan, erantzuna berdin ez bazaigu ematen, ez da berdintasuna. Auzitegi konstituzionalak erantzun digu. Itzultzaileen bidez berdintasuna lortu behar da. Berdintasunaren erakusgarritako bat da euskara erabiltzeagatik itzulpenaren bidez ez dadila diskriminaziorik eman. Ez da ere denpora luzapenean ere. Eta hori erabili daiteke kasu honetan. Eta gainera, sentitzen dut Jon, baina beste, ez dakit mitoa diren, baina gustatuko litzaidake planteatzea. Ez da egia, momentu honetan, orokorrean, salbuespen, leku guztietan bezala, prozesuak, penalak, zibilak, asko luzatzen direnik. Gehienetan, eta nik ezagutzen dudan neurrian, horregatik diot ezagutzen dudan neurrian, ze badakit beste epaitegi batzuetan pixka bat luzatu egiten direla, nahiko ondo doaz erantzun aldetik. Ez da, ni abogadua izan itzen 15 urtetan, badakit epaitegietan ze giro zegoen eta ze egoera, eta ez bakarrik Euskal Herrian, estadu osoan, badakit 5 hilabete iraun behar zuen prozesu batek 5 urte irauten zuela, hor gure trikemailuak ikasten genituen, nolabait esateko bizi irauteko, eta aurrera ateatzeko kontuak. Orain, egoera ez da hori. Eta beste gauza bat. Lehen esan dut. Modelo guzti horiek, euskerara itzulita daude. Epaitegi askotan, euskara sustatzaileak daude, batez ere herritako epaitegietan. Funtzionarioek modelo horiek erabili dezakete eta erabiltzen dute euskara teknikari hoien laguntzaz. Hori edatzeko, zabaltzeko presupuesto dexente dauka aurten Jaurlaritzako justizia sailak. Baina hori guztioi alperrik da espaldin bada erabiltzen. Eta hortik aparte, itzultzaileek nik behintzat sententziak euskeraz egin ditudanean erderatu berehala egin didate. Orduan, sentitzen dut, baina nik uste dut berriz diot. Erruduna ahalduna da. Eta euskaldunak errudunak eta ahaldunak gara. Bueno, ni ez nator erabat ados, bai, noski gauza batzuk
zuzena dira neka aipatu dituenak, baino abokatu batentzat, aizu, esatea erabilizazu formulariak eta erabilizazu eta egintzazu justizia euskeraz, nola demontre egin daiteke justizia zuzen bat euskeraz, epailerik eta idazkarik ez badugu euskeraz hitz egiten dutenak. A ber, nola demontre egin daiteke? Beraz, esatea nola baiteko elebitasun formala eta legala dugula Euskal Herria, hori nik ez dut ala baldin bada ere, praktikan ez dut inolaz ere hori horrela sentitzen eta ikusten epaitegietan. Ordan nik uste hemen arazo larri badago justizia administrazioan, gure epaileak eta idazkariak euskeraz espaldin badakite. Zergatik jakin behar dute hezkuntzan eta zergatik jakin behar dute Eusko Jaurlaritzako funtzionari izateko eta bar, baina justizian ez. Aizu, naiz eta eskumen nazionala izan, hau da estatala izan, beharrezkoa jotzen dugu gure herrian, botere bat baldin badugu, espainola, ez zaigu inporta behar da, baina izu, euskeraz hitz egin dezala bere bezeriarekin, bere baitan, administrazio barnean, abokatuekin, ulerga itzatela, eta bestela ezin dugu, naiz eta arrozia ematen dio nekanerik euskeraz gehiago egin beharko genukela, baina hori guk sentitzen dugu epaitegi atzerritar baten ariko bagina bezala. Eta hori ezin da onartu gaur egun. Eta esaten duenean epaiketak nahiko arindoa zela, ez jauna, ez da egia. Oso makaldoa justizia administrazioa, behintzat nik daramaten kasu zibil, merkantiletan, kontentiosoetan eta bar. Eta euskeraz egin ezkeo, aizu, esango nizuke, jubilatu egingo nintzatekela epaiketa hori bukatu arte. Erderazko epaiketetan batzuk hasi eta amaitu arte 8 urte eraman ditut. Azken badut 10 urte hor epaitegien daramana. Eta orain han nago auzitegi gorenean errebizio zea batean, ez da, elegite batean Europako legedia auzitegi gorenak errespetatu ez duelako eta forgatu diatelako eta bar. Ez dakit noiz bukatuko den. Ezin da esan gauzak hobeto doazenik, ez dut uste. Eta hala balitz ere, gaizki doaz, horrela ezin da epe horietan ezin da justiziarik egin. Justizi berantiarra, justizi injustoa baita. Gauza bat, galdera bat, garo da inozoa, behartuta aldago epailea legez euskara jakitera? Ez, guk planteatu genuen kuestioa, 231. artikulu horren konstituzio kuestiotik, hortik, pentsatzen genuen, oinarrezko eskubideen arabera, epailea behartu behar zela. Eta guk suposatzen genuen, auzitegi konstituzionalak ez zigula arrazoirik emango, ez arrazoirik ez genuelako, zer ikuste dut arrazoi badaukagula. Baizik eta horrek suposatuko lukelako ehundoko iraultza. Orduan, gu planteatzen genuen, epaileak euskeraz ikasteko beharra ezarri beharko litzaiokela eta Katalunian aritzen den epaileari katalana ezagutzeko obligazioa eta Galizian diarduenari galegoa. Baina berriz diot, hau ala gertatuta, hau da, demagun, bihar lege badaukagula. Euskeraz jakin behar duela epaileak eta idazkariak. Eta fiskalak eman dagun, fiskalak ere bai. Egira, nik euskeraz ezin dut egin muturtxarra jartzen didatelako funtzionario gehienak. Nik euskeraz ezin dut egin abogadu askok euskeraz hitz egiten dudalako, etarra deitu didatelako, pribatuan eta publikoan. Epaileen aldetik, 10-12 dakigu euskaraz, Euskal Herrian gaudenetik. Abogaduen artean hori ere ez dago. Edo behintzat ez dute erabiltzen, bat ere ez. Orduan, momentu honetan epaiketa bat euskaraz osorik ezin da egin? Ez. Zergatik,
Legeak ekiditzen duelako? Ez. Oso zaila dalako abogadua, beste abogadua, bezero bat, beste bezero bat, epailea eta idazkaria euskeraz aritzea. Eta neri gertatu zait, euskeraz ezin bideratu epaiketa, abogaduak euskeraz ez zekielako. Orduan, ez dezagun kulpa leku batera bota. Ez dezagun kulpa. Zergatik, lehen gora nator berriz ere, erruduna bat bakarra baldin bada, arek reazionatzen ez duen bitartean, ez dago ezer eginik. Errua askorena baldin bada, kasu honetan dan bezala, ze hemen asuntua ez da konponduko, epaile guztioi euskeraz jakitea exigitzen zaigun momentuan, hori gezurra dan moduen, orokorrian 8 eta 10 urte irauten duela epaiketak jon. Zuk izango dituzu kasu batzuk, guk ere badauzkagu kasu batzuk, baina momentu honetan separazio bat, momentu honetan maiztertzako, jenteari normalian interes ez zizkion, gauza simple, normal, eta hori normaltasunezkoak oso azkar zeratzen dira. Beste gauza bada, elegite bat jarri behar bada, eta bar. Eta itzuli. Itzulpena ez zala bideriko berena, dudarik ez. Epaitegian euskeraz jakin beharko genukela danok, baina danok, dudarik ez. Baina lehengo ez duen erabiltzen, eta lehengo ez dakiena da jendea bera. Eta hezkuntzan egia da, euskeraz behartuta daude, euskaraz jakitera behartuta daude irakasle guztiak, eta ni horrekin ados nago. Baina horregatik ez dugu normalizatu euskararen erabilera. Ze ikastolatako errekreotan umeak erderaz ari dira. Gurasoak euren artean erderaz ari dira. Eta ezin duguna da. Asuntoa polarizatu epaile eta idazkarien artean. Bakoitzak bere kulpa dauka. Eta berriz diot hasieran esan dudanari, eusten diot eta esaten dut. Epaile askoren aldetik euskararekiko, katalanarekiko, gallegoarekiko jarrera benetan da hain gogorra, sekula santan ez litzatekela epaile izan beharko. Baina hori gauza bat da, eta beste gauza bat da, euskara normalidadez ibiltzea. Eta euskara normalidadez ibiltzeko, lehenengoko pausoak dira euskaraz aurkeztu idazkiak. Eta bigarren pausoa da agian, apurtxo bat luzatu beharra. Azken baten, kontuan hartuta, egoera zein daan, zoritxarrez, zozer ordaintzera behartuta gaude. Ez da bidezkoa, ez da legezkoa, ez litzateke beharko, baina kejarekin bakarrik ez goaz inora, eta bidea egiteko pausoak eman behar dira. Eta askotan pausoak eman behar dira, batez ere oinez ondo ez dakigunean, makulo batekin. Eta berriz diot, esanaz, legea gaizki dago, epaileak, bale, arrazoia, baina kontua zer da, guri euskaldun moduan zer inporta zaigu? Euskara garatu. Eta hasieran esan dut, orain dela urte batzuk baino hobeto gaude, gai gutxiago erabiltzen da euskara egia da, baina baliabideak asko daude. Testo legalak, batzuk hobeto, beste batzuk gaizkiago, itzulita daude. Nola mejoratuko dugu hori? Erabiliaz. Baina, ez badugu hori horretan, inolako pausorik ematen, eta berriz ere, baldin bagabiltza, kejaz, funtzionario muturtxarra jartzen dit, eta orduan ez dut euskaraz egingo sententzia bat. Ez jauna, egin behar dut. Adarrenek handi baten batek esango dizu behar bada, ez dela gauza bera euskaraz egitea eta euskaraz epaitzea. Bai, dudarik ez da gauza bera. Eta horregatik planteatu genuen kuestioa, guretzat oinarrizko eskubidea urratu daitekelako. Erderaz besterik ez dakien epaile batek eginbide batzuk, ez guztiak eginbide batzuk zuzentzen baldin baditu, dudarik ez. Nik nire diskurso honekin ez dut esan nahi legerik ezanik aldatu behar, ez dut esan nahi epaileoi ez zaigunik exigitu behar euskeraz jakitea, ez dut esan nahi funtzionariok ez dutenik euskeraz jakin behar, ez dut esan nahi behin betirako itzultzailea jarri behar dugunik, ez da gutxiagorik ere, ez da pentsatu ere, baina ezin duguna da, etxea teilatutik hasi. Eta askotan planteamendu hauekin, teilatua hasten gara egiten, eta zutabeak printzaz beteta daude. Horrentxe aipatu duzun jarrera txarra epaileena, nondik dator batez ere, behar bada hizkuntz gabeziengatik edo ideologiagatik? Bi gauzegatik. Dana dela hizkuntzak orokorrian, ez justizia bakarrik. Hizkuntza asuntoak sortzen du, nik uste dut azken baten gizakiaren muineraino doan zerbait dalako,
oso egoera eta oso diskusio benetan bizteralak, ez? Osea, a ber, nik eta inseguridade handi bat, ez? Zuek ez dakit inoiz gertatu zaizuen, baina adibidez, leku baten baldin bazaudete inglesa nahiko arrunta da, baina bueno, ez dakit nik alemana gutxiago dakigu eta alemanez, eta orduen zu denbora guztien ibili behar duzu itzulpenaren mende, eta itzulpen hori ez dakizu noraino dan fidagarria, eta horrek inseguridade handia sortzen du. Eta orduen epaile askorentzat euskeraz ez ulertze hori oso ezerosoa da. Eta orokorrian funtzionarioentzat eta gizaki askorentzat. Eta horrek sortzen du horrelako jarrera berezi bat. Hori elikatzen da ideologiarekin. Epaileen artean egunero ikusten ari garen espektakulo hau ez da inozoa. Eta espektakulo honetan, eta diot egunero edabidetan dauden berriak ikusita, naiz eta hizkuntzarekin zer ikusirik ez izan, badu mundua ikusteko ideologia batekin zer ikusia handia, eta horretan dago gizakiarekiko errespetoa. Eta errespetoa hasi beharko litzateke persona horrek erabili nahi duen bere hizkuntza ezagutzeagatik, baldin eta hemen lan egiteko asmoa, gogoa, ero beharra baldin baukazu. Pasatzen dana da, jarrera hori ere askotan guk euskaldunok ere elikatzen dugula lehen esan dudan edo lehen aipatu ditugun hainbat jarrerekin. Oso fuertea da euskeraz, niri gertatu zait, mostradorean ikusi norbait euskaraz reibindikatzen, deskatzen eta zakiz zerra kriston folia montatzen, eta buelta eman eta berakin zegoen beste euskaldun batekin erderaz hitz egiten hastea. Eta hori tabernatan ikusten dugu eta jotan izutan jartzen naiz dudarik gabe, baina kontu gehiago eduki behar dugu reibindikazioak eta gauzak planteatzen dugunean horrelako leku baten edo horrelako, berriz diot, Jon, arrazoia duzu, askotan, baina zutabeak guk egin behar ditugu. Eta alik eta printza gutxienak. Bai, hortan arrazoia bat izut, eta erabilera da, behar bada zutaberik garrantzitsuena. Behar bada horrek gauzak asko konponduko lituzke, baina gu euskaldunok eta abokatuok, gutxiengo bat gara. Orduan, egin behar zaigu eman bidea bat diskriminazio positio bat edo eman edo errekonozitu behar zaigu, nik uste, edo parekotasunean lan egitea. Eta, claro, ikusten badugu gure mundu oso arrotza, interesak gure bezeronak duingi defenditu behar ditugula, epaiketak motzak eta eskarrak izan behar dutela, eta ikusten badugu, bai, hori dena arrazoi bat izut, erabilera lehendabizi, baina aizu, baita ere beste zutabe bada, justizia administrazioa, gure justizia administrazio bat bezala sentitzea, eta beraiek sentiaraztea, eta hori, zoritzarrez euskararekin ez da ematen. Eta enuke aipatu nahi beste gaietan sartzen bagara. Gu bizi gara politikoki excepzio egoera larri batean epaitegiei dagokienez, nik hala ikusten dut. Eta hor dena da berdina. Bai violentzia, bai euskara, bai euskaldun izatea, eta bar. Eta hori ere errotik ezpadugu zuzentzen, nik ez dut esan nahi arazo politikoak direla errodun bakarrak, baina egia esan, arrazoi politikoei ematen zaie baitere epaileak euskara ez ikasi izana, bere bizkartzaina diela, bere egoera tamalgarria dela, bere, eta gure, eta bar, eta urte asko galdu ditugu, urte asko ari gara galtzen, euskara epaitegietan hilzorian dago, hildik ezpadago, eta nik zail ikusten dut, abokatu gutxi batzuk bere interesa arriskatzen, esan idet bezeria arriskatzen, bezeriak ere ikusten badu abokatu euskaldunak jende arriskutsua garela, laizter ez dira gure bulegoetara etorriko, ikusten badute epaiketak luzatzen ditugula,
Eta behar bada, arazo penal batzutan eta komeni zaigun batzutan erabiliko gaituzte, baina orokorrean guk asko dugu galtzeko, gizarte bezala, erderaz edo euskeraz egiten badugu, baina euskeraz egiten guk ikusten dugu administrazio arrauz batean aritzea, beste plus negatiboa dela, eta horrela ezin dugu lan egin. Lehendabizi ipini dezagun zutabe minimo batzuk lan egiteko. Eta gero ikusteko dugu... Zeintzuk dira horiek, eske ni benetan oso kezkatuta nago zuri entzun da. Osea, egoerarekin ados nago, esan duzunarekin. Oindala urte batzutatik ona agian euskararen presentzian murriztu egin dala, insumisoen epaiketa bukatu zirelako, eta kale borrokako asuntuak entzutegi nazionalera edo Espainiako entzutegira doazelako, bale. Egoera desastrea da. Eta orduen zer egin behar dugu? Zer egin beharko dugu guk? Edo kexatu bakarrik? Ez, lan egin beharko dugu, baina lehendabizi haizu, nik hasiko nintzateke estatus politikoa aldatzen. Hori, aztakiri bada zuretzako euskeraren egoera aldatzeko epaitegitan, nik uste dut, hortik hasi beharko dugu, legedi hori ezin duguna onartu da guk epaile batzuk hemen izendatzeko meritutzat jotzea, beraik euskara ikastea eta meritu ez baztertzailea eta esan nahi dut. Eta esperientziari jo behar dugu. 25 urte daramagu. Zer aurreratu da zergatik o zer aurreratu da justizia administrazioan euskararekiko Euskal Herrian. 2. Zergatik ez dugu ezer aurreratu. 3. Baldintzak egokiak aldira euskeraz aritzeko epaitegitan. 4. Egoera politikoa normal alda. Hemen euskaldunak ez dakiz zer egin dutelako Madrilara eramatea epaitzera. 6. Kadistikan eramaten aldituzte horrelako egoeretan Madrilara epaitzera. Egoera errotik aldatu beharko dugu. Euskera euskera apartekoa da eta behar bada oendikan egoera kaltegarriago bat sufritzen du, gutxiengotua dagoelako gizartean. Baina egoera honetan euskerak ezin du aurrera egin epaitegietan, nire ustez. Egia da, asko zer egin egin beharko dugula, baina esatizut, guk abokatuok, zer esanik ez bezeriak, atzerritar bezala sentitzen gara gure epaitegietan. Ze jende arrotza topatzen dugu. Ez digute ulertzen. Beraien hizkuntzaz egin behar dugu. Hirugarrena ez dira hemengoak. Laugarrena ez dakiz zer esan gehiago. Horrela ezin dugu inora joan. Nekane, zerbait aldatu beharko dugu. Frogak egin ditugu euskeraz egin eta egin, baina, zuk esan duzu, aipatu ere... Oso froga gutxi egin dira, Jon, abokatuak ere ez gara gehiengoak euskaldunak. Arrazoi guztia matizu gainera abokatu ere ezigitu behar zaigula euskara jakita eta bat. Baina az gaitezen, egia da, pixkanaka, zuk esan duzu, makuluak joan barko dugu, pixkanaka, zantagera moduan, golpe txikiak emanaz, baina haizu, lehendabizi hasi barko dugu funtzionarioai eskakizunak eskatzen edo ez. Baina hori ez da epaileen eskumena? Nik berriz diot, egoera politikoa aldatu, begira, daukagu, bihar ere berdina eukiko dugu, eta hemendik urte betera ere gauza, egoera berdina izango da, zoritxarrezala izango da. Eta ez badugu reakzionatzen, euskerak egin du berea, akabo, eta horren errua, edo zeinek eukiko du, baina ondorioa badaki guztien da. Orduan, ondorio hori ekiditzeko, hau da, euskerarekin ahaztu behar izateko, ezakit estatus politikoa lortu duenerako hainbat herri datozkigu burura hizkuntza galdu dutenak, momentu hortara ailegatu baino lehen, hori pasa ez dakigun, matrailako bat eta beste jaso beharra gertatuko zaigu. Hori da zoritxarrekoa, baina jo parkatu, baina zuk noiz arte, ez daki noiz arte, baina bitartean zozaren beharko dugu. Zuri ondo iruditzen zaizu, normala iruditzen zaizu. Jon, neri normala etzait iruditzen ezer esan duzunetik. Hori ez da diskutitu nahi detena. Nik planteatu nahi dutena da, guk gure esku badaukagula zer eginik, eta ez dugula egiten. Begira,
gauza pixka bat animatzea aldera. Barkatu, baina utziko jazu bizkat. Zaki nire denboraz nola gabitzen. Baina behitxu. Osta, baina badako gorenik ere. Behitxu, Eusko Jaurlaritzak 2001 dekretura non nahi zen gauzatu justizia administrazioa euskalduntzea, altzen neurrian, bai langileentzat, bai idazkari, baina ez behartu, esan edo ingo dugu itun batzuk Madrileko justizio edo barkatu, botere judizialaren kontseilu nagusiekin eta gauzak normalizatzeko eta aizu, hori ere etzen onartu. Auzitegi konstituzionalak ez du onartu. Bertan bera utzi zuen hainbat artikulu eta bar. Baina garrantzitsuena. Baina momentu honetan momentuetan zutik gelditu ziren artikulu hoiekin beste hitzarmen bat egiten ari da Jaurlaritza eta niretzat hitzarmen potentea, nik uste laizter jakingo dugula horren zerak, funtzionarioek gainera orain bulego judizialaren egitura osoa aldatu da, orokorrian Espainia osoan, horrek ahalbideratzen du ajuste pilo bat egitea, horretarako sindikatuekin adostasun batera llegatu behar da, tabar, eta horretan horma hoiek egiten ari da, eta nik uste dut esperantza handiarekin eta ilusio handiarekin ari da Eusko Jaurlaritza, eta laizter eukiko dugu hori, eta datozen hilabetetan hori martxan jarriko da. Eta beste ekimen bat. Bizkaiko abogaduen kolegioan badago, ez dakik Gipuzkoan baduzuen ala ez, ofiziozko txanda euskeraz. Orduan, bezeroak euskeraz eskatzen baldin badute, badakite, txanda horretan, egia da, ez dakit, jenteak ezakielako, edo zergatik oso gutxi eskatzen dela. Baina, abogaduen kolegioa antolatzen ari da ikastaro bat, abogaduak euskera menderatu alizateko, eta benetan tresnak eta baliabideetan olako arintasun bat, azkartasun bat eta erreztasun bat izan dezaten, eta lehen esan diona, azken baten erabiltzen ez duzuna erdoilduta ditzen da, eta orduan hor laguntzak behar dira. Neri ekimen hori izugarri politia iruditzen zait, izugarri beharrezkoa, eta gainera beste osagai batekin, hau da, hainbat txanda berezietan parte hartzeko, abogaduak behartu dezake, abogadu kolegioak behartu dezake kolegiatu bat ikastaro horietan parte hartzeko. Adibidez, emakumen kontrako indarkeria ofiziozko txandan egon behar duten abogadu guztiek obligazioa daukate ikastaro batzutatik pasatzeko. Eta asmoa da, ez dakit onartu diena da, hortan ari ziren, Bizkaiko kolegioan derrigortzeko euskerazko txanda horretan parte hartu nahi duten abogadu guztiak zeratzeko. Beste punto bat, adibidez, praktika juridiko eskolan, momentu honetan, azkenengo urtetan, Bizkaiko abogaduak ematen dute euskeraz zein erderaz bi talde diferente dira. Eta euskera o erderazko taldean jende asko jetxi da, parte hartzaileen, eta euskerakoan mantenduz dijoa. Problema zein da, gero, ume hoiek, ume diot ni zentzat oso gaztea direlakoa, gazte hoiek abogadutzan hasten diranean ez dutela euskera erabiltzen, ez? Eta nik uste dut hori pixka bat bultzatu egin behar dela. Eta berriz diot, bostehun demanda aurkezten baldin badira, agian problema izango da euskera. Eta problema dan neurrian soluzio bideak topatuko zaie. Baina anekdota hutsa dan momentutik, eta anekdota hutsa da momentu honetan, horrek askoz ere sufrimento gehiago dakar danontzat, eta horrek ez du aurrera pausorik ahalbideratzen. Eta horregatik diot, momentu honetan zer daukagu? Estatu zentralista bat. Momentu honetan zer daukagu? Epaileak euskararen kontra. Momentu honetan zer daukagu? Euskera erabiltzea ahalbideratzen duen legedi bat. Murriztuta baldin badare, beste gauza bat ikusi behar dugu. Frantzian adibidez, Frantziako estatuan, euskaldun batek ezin du euskera hitz egin. Euskaldun batek baldin eta Frantziako estatuan jaiotakoa baldin bada, ezin du euskera hitz egin epaitegian. Hemen, zikera, itzultzailea jartzen dizue, baina euskaraz hitz egiteko eskubidea daukazu. Gutxi dala, urria dala, guztiz ados, Jon, erabat ados. Baina daukaguna erabildezagun. Bai, hortan mezu positiboak zabaldu behar ditugu, dudari gabe. Baina baitaren ekan esan nahi zuten nik daramat ez dakit lau bat urte euskerazko abokatuen txanda horretan. Eta oraindik ez dut inoiz kasu bat izan.
hori da gogorra. Baina jenteak ez dizulako deitzen, ez epaileak ez dizulako deitzen. Ez bai barkatu, askotan, bi ikuspegi edo bi soluzio ezagik nola esan arazo honen aurrean. Guk esaten dugu bat, Euskaldunok ez dugu deliturik egiten, beraz ez digute horregatik ez epaitegitik ez hartzaintzatik deitzen. Bi, delituaren kontuan. Bai, bakizu zenbat euskaldun egoten diren alkoholemia kontroletan erorita? Ez dugula deliturik egiten? Bueno, hori da. Horiek ere. Hori da, ez? Bigarrena, zuk esan duzu, alkoholemian da gar. Claro, ertzaintzak atxilotzen zaitu edo, beintzaten geratu arazita bat. Eta esate izute, zu badakazu eskubidea abokatu izateko. Esango izute gainera, nahi baduzu euskalduna ere izan daiteke. Baina horrez ez suposatzen du. Bat ez dakigu, ertzainak euskaraz dakien. Bigarrena, abokatu bat dagoela probintzi guztirako, aste osoan. Horrek esan nahi du, ni hemen Donostian baldin mana eta Zumarra deitzen mana dute, joan marko duela, eta esate diote, hirugarrena ostirala da, ez ezin du lokalizatu, beraz, nahi baduzu, ez da bakarrik abokatu euskalduna izatea, baizik abokatu euskalduna berela topatuko dute, mugikorren bitartez. Baina bigarrena, itzultzaile bat behar da ere bai. Ertzain horrek ez daki euskeraz eta bar. Partea, euskeraz nahi du jaso. Esango eta izu barkatu, itzultzaile ez dago, nahi baduzu gaur ostirala arratzaldera, nahi baduzu astelenean jasoko dugu akta hori, eta bitartean bi egun hauek egongo zara hemen kalabozoan sartuta euskal itzultzailearen zain. Eta horren jendeak, hori da pixkat estremoa, baina zuri izaten baiozuk, etxera joan zaitezke orain erderaz egiten baduzu akta hau jasotzen baduzu erderaz, edo euskeraz egiten baduzu egon barko zu. Lau ordu hemen zain, edo nordaki zenbat zain. Zaintasunak dira orokorrean horrela da. Jon, ertzainak euskeraz jakitearen errua epaileena da? Ez, egoera orokorrean ikusita. Eta egoera, orduan, horregatik esaten dizun hasieran esaten nuena, eta moderatzen larrai ez diotut esaten zuena, mitoa utzi epaileak errua berea daukate, baina ez guztia. Eta ikusten dugu hemen, justizia administrazioan, epaileak aginte judizialaren konseilutik dependitzen dugu. Idazkaria justizia ministeriotik, ez daukate zer ikusirik gurekin. Funtzionario justizia ministeriotik eta Eusko Jaurlaritzak kudeatzen ditu. Ertzainak Eusko Jaurlaritzatik eta ertzainak ere badira laguntzaileak. Orduan, guk epaileok geure buruarengan daukagu zerbait eskatzeko almena. Beste guztiek euskeraz egingo badute eta egin beharko lukete. Hoiek bai badaudela hainbat lege euskeraz jakitera neurri baten behartzeko. Jaurlaritzako funtzionarioak bien aldetik. Bai. Eta hor zeinek dauka errua. Guztiok, ez dugulako zerbitzu euskeraz exigitzen? Edo exigitzea gure egoera honetan oso zaila egiten delako. Baina zailtasun gureak egin du? Bueno, hori horrela bukatu beharko da, gureak egin du. Denbora amaitu zaigulako. Moderatzaileak edo ez moderatzaileak, segun gustarazko entzun zaituzte bioi. Jon Etxabe, eskerrik asko. Zuri. Eta hurrengo arte, eta gauza beran ekan esan Miguel, eskerrik asko. Zuei eskerrak. Hurrengo arte. Agur. Eta denbora agortu zaigu, baina joan baino lehen, astero bezala, Eusko Ikaskuntzatik ez datorren albiste bat entzuteko ordua iritsi zaigu, astero bezala gure lankide Forkiaren eskutik. Datorren ostegunean, otsaiak 15ean, Jose Martin Apalategiren oroimenez, jardunaldi bat antolatu izan du Eusko Ikaskuntzak. Apalategi, harreman handia izan du Eusko Ikaskuntzarekin, Gipuzkoako lehendakari ordea izan zen. Omenaldian parte hartu nahi baduzue, edota edozer informaziorako, jar zaitezkete harremanetan Eusko Ikaskuntzarekin. 943-31-0855, telefono zenbakian.
Eta besterik ez gure parte zori bai, gogoratu elbide batzuk, irubebikoitz.euskogidoikaskuntza.org batetik, bestetik gure elbidea, herri irratiko elbidea alegia, Eusko Ikaskuntza, abildua herri-irratia.com, gurekin harremanetan jartzeko, eta astero esaten dugun moduan gaiak esaterako iradokitzeko. Besterik ez esan bezala, datorren aste arte, ondo izan.